kanpai handiak. Do, on, do, on, do, on, do, on, do, on. Eta nola egiten da? Erdikoa, ertainak. Oso zaila da. Leire, orain egingo dugu txaloka. Bakarrik txaloka, baina suabe, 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 handiak bezala. Don, don, don. Hola, handia. Orain egingo dugu handiak bezala, baina fuerte. Txikiak bezala, suabe, suabe. Badatoz aldia. Aurrena poliki datoz, Poliki. Poliki zurruti. Urbiltzen ari dira. Urruti daude. Aber nola datoz, urrutitik, Urbiltzen ari dira. Eta egin zion, zaldiko maldiko bat, tiobibo bat, eta bueltak ematen zituenean, musika entzuten zen. Eta hori zen, bere jostailurik gogorkoena, asko gustatzen zitzaio, bitu, txikitxoa dauka.
Eta Txaikovskik asmatu zuen txanpiñoiaren dantzak. Txanpiñon txinatarren dantza, Txaikovskik egin zuen. Eta baita ere, Loren balsak. Eta Loren balsak guk gero egingo dugu dantza. Baina, balsa dantzatzeko ez da saltoka egin behar. Entzun behar da musika, eta dantzatzen da suabe. Balsa dantzatzen da hola. Escucho algo. Mira, lehenengo egingo dugu dantza. Escucho algo. Que es Eserita, horrible. bai? A ver. Vive